Bueno, arratsaldeon, eta ongi etorri, Akademiatik plazara ekitaldiaren 3. edizio honetara. Ni Miren Beresategi Zeberio naiz, komunikazioan doktorea, ikertzaile eta irakaslea Deustuko Unibertsitatean, Donostiako kampusean, UEUko talde eragileko kidea, hainbat saltxatan ibilizalea, baita ere, batez ere konpainia honean direnean. Eta kategoria horietakoren batzuren parte, asmatu zein, gaur hemen aurkezle ere bai. Bueno, Akademiatik plazara ekitaldi hau, UEUk azken hamarkadan abiatutako lan ildo baten parte da, ikertzaile gazte euskaldunei ikusgarritasuna eman eta haien jarduna prestigiatzeko, bueno, lan jarduna, haien lana prestigiatzeko lan jardunean hain zuzen. Despistatuta zabiltzaten ontzat, agian baten bat gaur lehen aldiz gerturatu baita UEU den gerrilako unibertsitate honetara. Azalduko dizuet pixka bat zer den hau, zertan gabiltzan. UEU unibertsitate esparruan lan egiten duen elkartea da, euskeraren eta unibertsitatearen arteko zubiak eraiki, euskal komunitate zientifiko intelektualaren bilgune izan, eta unibertsitate gaiak landu eta gizarteratzeko helburuarekin, aritzen dena. Unibertsitate ofiziala gara ez, oraindik. Baina, bueno, bide horretan gabiltza eta lanean ari gara horretarako, norabide horretan, mintzat, helburu horrekin. UEUk bere historiako 53 urteetan, urte hogeetan zehar, gauza asko eta askotarikoak egin ditu eta egiten ditu. Agian ezagunenak izan daitezke udako ikastaroak, baina egiten dira baita ere liburu aldizkarien argitalpenak, liburutegi librea, hitzaldi ikastaro jardunaldiak antolatu, komunitatea bildu, apunten txokoa, Larraunako egonaldiak, Ikergazte kongresua, txiotesia lehiaketa, inguma datu basea, artizarra sare soziala, eta bar, eta festa. UEU festazalea izan da betidanik, entzun dudanez, tokiko veteranoek behintzat hala aipatzen dute ze kontatu ez dute gehiegi kontatzen, mistika puntu batekin, ibiltzen dira gainera, Iruñeko Larrauna barnetegia hartan bere garaian izugarrizko parrandak egiten zituzten. Gaur egun, baiezkoak ikusten dira, hemen, konfirmatuta. Gaur egun ikergazten ere, egiten direla entzun dut, esan didate. Baiezkorik? Bai, konfirmatzen da baita ere. Tradizio batzuk ez dira galdu behar, eta hortarako gaude hemen, ondo pasa, elkar ikusi, elkarrekin denbora bat tarte bat eman, eta ikasteko asmoarekin, giro akademiko edo formaletik pixkat aterata. Aurrera egin aurretik, Galderapekoko lagunei eskerrak eman nahi dizkiegu, hain eskuzabaltza-baltzeagatik beraien ateak, gaurko ekitaldi hau hemen egin alizateko. Esan bezala, ikertzaile gaztei plaza eskainiko diegu gaurko honetan, beren lan azaldu dezaten, baina ikertzaile veteranoak edo UEUren hizkeran esateagatik madurikerrak ere ez ditugu ahazten, izan ere aurretik beraiek egindako lanari esker zabaltzen zaigu bidea atzetik etorritakoei. Eta horregatik gaztei hitza eman aurretik, luxuzko ikertzaile senior bati emango diogu gaur hitza, bere ikerketa ibilbidea nolakoa izan den azaldu diezagun. Eta ziur asko ikasiko dugula eta oso interesgarria izango dela eta agian gomendioren bat ere entzun dezake, eskainiko digu. Baina aurkeztu dezadan behar den moduan, Arantza Gutierrez Paz, EHUko Gizarte eta Komunikazio Zientzietako Fakultateko irakaslea da 1992 geroztik. Irratia izan du irakaskuntza eta ikerketa gai nagusi eta irratiaz idazten du igandero Berria egunkarian. Komunikazio publikoa, pertsonarteko komunikazioa eta publiko aurrekoak dira lantzen dituen beste arlo batzuk, bereziki genero ikuspegitik begiratuta, eta gaur egun ikasketa feministak eta generokoak masteraren arduraduna da, eta hizkuntza eta komunikazio inklusiboaren inguruko formatzaile gisa ere aritzen da. Izan ere, ikuspegi inklusiboa da zuzen bereziki lantzen duen gai bat irakaskuntzan zein ikerketan,
eta besteak beste, emakumeek edo gorputz disidenteek komunikabide eta esparru publikoan duten tokia aztertu izan ditu, baita aditu zerrendetan edo bibliografietan ere, esparru publikoa zentzu zabalean ulertuta. EHU bultzaturiko emakume akademikoen alduntze programaren lehenengo promozioan parte hartu zuen, eta horrek eragin zuzena izan du bere unibertsitate jardunean, ikerketak gizartearen zerbitzuan egon behar duela sinesten duen horietakoa da. Eta beti euskaraz garatu ditu, bai ikerketa eta baita irakaskuntza ere, eta hala, irratiari buruz idatzetako bi liburuak euskaraz eta UEun argitaratu ditu. UEukidea ere bada, eta Kazetaritza Saileko buru izandakoa. Zatoz, Oltzara, Arantxa, eta zurea da hitza. Bai, hemen, eskerrik asko, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik, eta berak esan zuenean hori senior, ez nekien hori Maduriker, nik pentsatzen zarra, baina gustatzen zain Maduriker hori, gainera aurten 60 urte egin ditut, eta badirudi, 60 urte beteta jasi direla deitzen nolan leku batzutara joateko eta hitz egiteko ikerketaz, ez? Lehenengoa, nik irakurri ditut ere kurrikulumak, gazte hauen kurrikulumak, eta lehenengoa esan behar didan lehenengo gauza da, ze ausartak zareten. Ze ausartak gaur egun ikerlari moduan edo ikertzaile moduan aritzeagatik. Ze orain nik ikusten dut unibertsitatean, ikusten zaituztet orokorrean, eta zelako presioa, zelako prekarietatea ere bai, eta zelako indarra, ez? Baina, imaginatzen dut hartu baldin baduzue ibilbidea, badala asko eskaini behar duzuelako, eta animo, eta, nik uste, benetan, behar bada gu hasi ginenean beste modu batean hasi ginen, ez? Ni hasi nintzen bere garaian UEun, Larraonan, eman nuen lehenengo ikerketa izan zen Larraonan azaldu nuela, gero azalduko dizut gero Larraonen ondorengo gauza batzuk, kontatuko dizkizu gero, gertatzen zirenak, kontatu aldirenak, gero besteak ez. Baina hor hasi nintzen nik ikertzen, egia esan hasi nintzen ez nuela pentsatzen ikerlari edo hasi nintzen doktorego talde batean egoten, eta gogoratzen dut garai horretan ezagutu nuen Antzon Azkargorta eta Niko Samardo, ez? Niko Samardo ezagutzen nuen irakaslea izan zelako, eta biekin hasi nintzen ikertzen. Eta gainera, Azkargorta bere momentuan izan zen nire tesiaren zuzendaria, eta nire tesiak gero ez du zerikusi handia izan beste egin dudan ibilbide akademikoarekin, ez? Baina, gero hemen dago Joserra, eta Joserrak zuzendu zuen tesi hori sartu zituen ere ordu asko tesi hori zuzentzen, eta nolabait ni beti esaten dut nire tesia ere izan zela pankarta horren tesia, ze ordu asko sartu nituen eta asko lagundu zidaten hor ziren lagunek, ez? Eta, UEun egotea. Eta sartu nintzen unibertsitatean, irratiaz ari nintzela, eta euskeraz, irakasle batek, garai horretan veteranoa zenak esan zidan, Arantxa, ez duzu karrera akademikorik egingo. Ez duzu irratia eta ez duzu karrera akademikorik egingo. Egin dut karrera akademikoa, eta momentu honetan egia da egiten dituela gauzak gehiago divertamentoagatik, edo pentsatzen dualako egin behar ditu dela nolabait meritu akademiko gehiago izateagatik. Baina egia da gu hasi ginenean, 80ko hamarkadan, bageneukala beste presio bat, eta ikertzea beste era batean ikusten genuela. Publikatu ditudan gauza gehienak izan dira euskeraz, egia da ingelesez ere publikatu ditudala, baina hori izan da Iñaki Zabaleta Urkiola beste UEukidek ingelesez idatzi duelako, eta beti izan dudala ere ikerketa horretan izan dudala lagun, eta hizkuntza minorizatuak, irratia izan direla nire gaiak, eta momentu batean ere generoan sartu nintzen, eta sartu ginenean generoa aztertzen, inork ez zuen generoaz hitz egiten. Inork, garai horretan zen, ni gogoratzen dut, hori lehenengo aldiz esan genuenean, bagoaz,
kazetari nolabait hizkuntza minorizatuetan ari diren kazetarien ibilbidea eta bere baldintzak aztertzera, baina ikusiko dugu ea emakumeen eta gizonen arteko ezberdintasunak daudela. Nora zoazte, berdina, ze hizkuntza da markatzen duena, prekarietatea, bueno, bagoaz begiratzera, galdetuko dugu hori ere bai. Zer gertatu zen? Pues ikusi genuen ez zela berdina, eta gaur egun ere ikerketa asko agerian uzten dutela, pues ez dela generoak markatzen duela ere bai, kazetaritza edo kazetarien jardunak. Eta orduan hori egin genuenean leku askotatik deitzen ziguten horretaz hitz egiteko. Eta bapatean guri kostata hori sartzea izan zen gai bat, bueno, pues gero eta gehiago sartzen zela. Eta horren ondoren, beste ikerketa batzuetatik deitzen ziguten generoaren kuota izateko. Behar zuten eta, bueno, baina zuek aztertzen duzuenez genero ikuspegia, zergatik ezarete sartzen honetan, eta horrela, hasi ginen ere sartzen leku ezberdinetan, pues, bueno, hau aztertuko dugu, baina ere genero ikuspegitik. Eta horrela izan zen. Momentu honetan, puntuak ematen ditu, unibertsitatean aurkezten baldin bada ikerketa bat, genero ikuspegia sartzea, eta ODS deitzen diren horiek ere bai sartzea, puntuak ematen dituzte, baina hori izan da, pues, lortu den zerbait, baina bere momentuan, ez zeukan inolako garrantzirik, ez? Gauza horiek, nik horregatik beti esaten dut, irratia da bigarren mailako komunikabide bat jende guztiarentzak edo. Euskeraz, nola zoaz euskeraz publikatzen inglesez egin behar duzula, eta gero generoa, bueno, pues beti horre egon naizela horre bazter horietan, ez? Baina sinesten dut horretan. Eta gainera, esan dut, lehen orain nik ez dudala presio hori izan, ez nuela bere momentuan, eta orain ere momentu ondo nago, unibertsitatean, nire lekuan, eta hola, eta ez daukat gazteek dauketen presio hori, baina ere ikusten dut badaukadala mandato bat. Eta da, ikasi dudana eta ikasten nahi nezena devoluzioa egin behar duala. Eta gainera, bueno, ikertzen dugunean, gainera diru publikoaz, ezin dugula, edo nik pentsatzen dut lehen aurkezpenean, esan duen bezala, minek esan duen bezala, ez dut sinesten, edo sinesten dut, alderantzi sinesten dut, gizarteratu behar direla gure jakintzak. Eta bestela, nolabait norberaren ospea handitzeko ikerketek ez dutela balio, ez? Eta hori ere, batzuetan, hori ez dela kontuan hartzen, baina nik benetan sinesten dudala horretaz. Dela izan behar dela, gure ikerketek egin behar dutela, edo egon behar direla, gizarte hau hobearen alde. Lagundu behar dute horretan. Eta izan daiteke zentzu zabal batean. Hemen, bueno, badaude ikerketa eta lehen esan dudan bezala, pues, bueno, badaude ez, gaixotasun batzuek berez, bada, lorpen bat eta gainera horrek ez, pertsonak nolabait zaintzen dituela ez, eta osatzen direla, eta bueno, ikusten dugula. Begiratzea nola pertsona batzuk prekarioan daudela edo gizarte edo ekonomian ikuspegi bat izatea ekologikoa edo izatea soziala ez, eta aztertzea, hori egiten duguna zertarako balio duen ere, ze aplikazioa daukan, hori ere gizartea erabiltzen duen zerbait dela ez, eta orduan nik sinesten dut horretan, eta gero gainera horrek balio badie ikertzailei bidea egin alizateko eta gustoko duten lan batean lan egiteko primeran. Eta gainera horrela izan behar dela. Eta izan behar dela, ni batzuetan azerratu egiten daiz, ze balio ematen diegun edo unibertsitatean ikusten dut influencer eta alakoei, eta ze gutxi ikertzen ari denei, eta evoluzio hori. Eta orduan,
nik uste dut, bueno, pues ere interesgarria dela jendeak ezagutzea zer egiten dan, ez? Eta egiten diren ikerketa hoiek ze balio daukaten eta nola erabil daitezken eta benetan sinesten dut horretan. Eta horretan sinesten dudanez, ere azkenengo urteetan egiten ari naiz ere reflexio bat beste pertsona askorekin, eta badala ja generoa ikusita edo generoa sartuta nire ikerketetan beste betaurreko batzuk jartzen ditu dela. Eta orduan adibidez azkenengo urteetan badaukat beste kezka bat, eta da dekolonizatzea ere bai, nire bibliografiak, nire erreferentziak ere ikustea, ez? Nik sinesten dut benetako inklusio batean, baina hasi behar gara ere akademiatik. Ezin dugu, edo hori da pentsatzen dudana, ezin dugula txurientzako ikerketak egin, edo badela momentu honetan ere badaukagula erantzukizun bat horretan, ez? Eta, bueno, zentzu horretan ikusten dut jende gehiago dagoela horretaz, eta posten naiz, gainera zaila da, ze batzuetan pentsatzen dugunean, pasaren egunean ez, filosofoak etortzen dira gizon txuriak eta ez dakiz zer. Bueno, badaude hortik ez, eta gainera lantzen ari direnak horiek ere bai. Ze gainera horrek dakarren lehen esan duana ez, devoluzioa. Guk ikertzen baldin badugu eta horiek begiratzen baldin badugu eta sartzen baldin baditugu, gero ikasketak egingo dituztenek ere ikasiko dituzte horiek. Eta bueno, pues hori da nolabait gurpil bat. Eta horrela bagoaz aldatzen, ze gainera askotan pues bueno, pues aldaketak ez dira egiten egun batetik bestera, baina ikuspegiak aldatuz baldin bagoaz, ere bagoaz aldatzen ere besteen pentsakerak, ez, edo gureak ere bai, ze kasu honetan ere gure pentsakerak aldatzen direla. Eta, bueno, horretan sinesten duela eta baneukan ordenatu ezkeni badaukatolan desordenatu izateko joera bat, eta baneukan ez, ordenatuta esango dut. Eta lehen jendearen aipatu dudana eta gizartearen zera, 2016an hasi ginen ikerketa xume, simple batekin, finantziaziorik gabea, eta kasu horretan erabili genuen Twitter, orain X-a dena eta behar bada orain, batek esango luke, bueno, nik orain ez nuke erabiliko, baina garai horretan iruditu zitzaigun izan zitekeela tresna on bat, nolabait agerian jartzeko hori lehen esan dudana ez, emakume kazetariek jasaten zuten bazterketa hainbat lekutan, eta ziginen tertuliekin, EITB-ko tertuliekin, irrati, telebistako eta gero telebistako tertuliekin. Eta orduan, zen ikerketa egin algenuen ikerketa bat eta joan kongresuetara eta esan behitu hemen jendeak emakume erdia, tertuliakiden erdia, baino ez dira emakumeak, bueno, garai horretan ziren 116 emakumeak EITB-ko tertulietan. Baina hasi ginen Twitterren jartzen. Hilabete honetan, enjaken egon dira ez dakit zenbat gizon eta zenbat emakume. Faktorian, ez dakit zenbat gizon eta zenbat emakume. Eta momentu batean beldurtu genituen ere hor programatzen zituztenak. Legebiltzarrera deitu gintuzten ere bai, hori azaltzera. Gau, geunden unibertsitatetik hori esaten, frogatzen, gainera bagenukan horrek komando bat apuntatzen zuena zen pertsonak eta ze profilak eta hori ez. Eta orduan hasi ginen aldatzen. Eta bueno, lagun batzuk ere tertuliakideak ditudanez esaten ziaten. Jo, gaur dago guztiz beldurtuta, ze gaur joan dira 3 gizon eta emakume bat, eta esaten dute, jo, emakumen ikusgaitasuna edabidetan taldekoak egongo dira hor, txa. Eta bueno, pues egin genuen, eta hori da sinistea ere bai, ez? Nola, bueno, momentu batean hasten garela ikerketa bazena, gero eraman gerituen kongresuetara etolan, baina eragina izan zuela eta momentu honetan tertulietan saiatzen dira eta nahiko parekideak dira. Eta bueno, hori da anedota moduko bat, baina nik uste dut hori ere importantea dela batzuetan gure tresna hoiekin,
ez da bakarrik ikasleengan eragina izatea, baizik eta ere gizartean. Bueno, eskerrik asko Arantxa. Oso lagungarria da beti bidean aurretik zoazten hoien ikuspegi hori ezagutzea, ez? Norbere ibilbideari ere ematen diolako zer pentsa, eta batez ere askotan argi ikusten ez dugun zertarako horretan, ez? Uste dut klabe batzuk eman dituzula bideo horretan. Ia zurea bezalako bideo paroa duten hemengo bost hauek. Bueno, orain bai iritsi da zuen txanda, ikertzaile gazte euskaldunak oholtzara. Dakizuen bezala, badakigu finak zaratela, ekarri dezuela dena oso prestatua, oso txukun antolatua, eta ziur oso ondo egingo dezutela, baina enkargatu didate gogorarazteko 7 minutu izango dituzuela zuen ikerketaren aurkezpena egiteko. Denbora hori gainditzen baduzue, ez dakizen olako mehatxu bat dabil hemendik kontuz, eta listo, prest, bai? Bueno, Ester baino lehen orduan lehenengo ikertzailea aurkeztuko dut, Beloke Alea Arrate, getxoztarra, doktore gai da Deustuko Unibertsitatean, ekonomia eta enpresa zuzenbidearen programan, zuzenbidea eta enpresen eta administrazio eta zuzendaritza ikasi zituen, eta lantegi batuaken lan egiten du. Bere ikerketa kontratazio publikoan eta balio sozialaren gaian oinarritzen da. Aurrera, Beloke. Eskerrik asko. Kaixo guztioi, arratsaldeon, ni Beloke naiz eta nire ikerketa kontratazio publikoan balio soziala txertatzeari buruzkoa da. Gaur, gau azalduko dizuet pizka bat modu erraz eta laburrean. Administrazio publiko batek zerbitzu bat erosten duenean, adibidez garbiketa, lorezaintza, mantentze lanak eta abar, kontratazio publikoa egiten ari da. Gaur egun kontratazio publikoak pisu handia dauka ekonomian. Europan barne produktu gordinaren 14% ingurukoa da. Horrek esan nahi du kontratazio publikoak eragin zuzena duela ekonomian eta azken batean gure gizartean. Halaber, tradizionalki kontratu asko eskaintzarik merkeenei eman izan zaizkie. Eta hori lehen begiratuan logikoa dirudi. Baina aldi berean askotan kalitatea, horrek kalitate txikiagoa dakar, eta hori arazoa da. Horregatik, gero eta gehiago hitz egiten da balio sozialari buruz, eta hori da nire ikerketa. Aipatu dudan bezala, nire ikerketa kontratazio publikoan balio soziala txertatzeari buruzkoa da, baina ikuspegi juridikotik. Eta zer erabiltzen dut? Kontabilitate sozialak. Tresna honek, kontabilitate sozialak erakunde batek edo kontratu batek gizarteari egiten dion ekarpena eurotan neurtzen du, eta hori da gakoa eurotan. Sortutako enplegua, ordaindutako zergak, eta azken batean kontratu publikoa inbertsio soziala da eta ez gastua bakarrik. Eta norentzat sortzen da balioa? Tresna honek erakusten du balioa talde interesdun guztien artean banatzen dela. Langileak, administrazioa, bezeroak, hornitzaileak eta komunitatea orokorrean. Hemen daukagu adibide bat
nik lantegi batuaken lan egiten dut, eta hemen ikus daiteke lantegi batuaken adibidea, hau da emaitza, balio soziala integratua da emaitza totala. Eta kasu honetan tresna hau 10 urte baino gehiagoz erabili da. Baina kontratazio publikora itzulita, hau da bilakaera. Lehen, helburu nagusia, hemen, prezioa basuena zen, kontratazio publiko tradizionala. Baina gero, kalitate prezio erlazio ona bilatzen hasi ginen, eta orain ere bain. Kontratazio publiko estrategikoa lortzeko. Eta, lortu beharko genuke irizpide ekonomikoaren eta alderdi sozial eta ingurumenekoan arteko oreka. Hori da nire ikerketaren gakoa. Eta bukatzeko adibide bat daukat, kontratazio publikoaren adibidea erreala da. Kasu hau Plentziako lizitazio bat da, Plentziako udalaren lizitazioa, eta erakusten du oreka hori. Erakusten du oreka bilatu daitekeela prezioaren eta balio sozialaren artean. Hemen daude formulak eta balio soziala eta hori dena, baina aldi berean printzipio juridikoak errespetatuz. Nire ustez hori da garrantzitsuena. Praktika egiteko eta bueno, eskerrik asko zuen arreta eta interesagatik. Eskerrik asko Beloke. Egia da egungo gizartean badirudiela dena dirutan neurtu behar degula, ez? Eta dirutan neurtzen ez dugunak ez daukala baliorik, baina argi dago zure ikerketak eta gaurko aurkezpenak ez daukatela preziorik. Guazen bigarren ikertzailearekin, Ainhoa Leiaristion Ederra Elgoi Bartarrak, ingeles ikasketak egin zituen euskal ikasketetako aipamenarekin, eta jarraian hizkuntzalaritza teoriko eta esperimentala masterrare bai, EHUn. Bere masterra amaierako lanean, hizkuntza garapenerako nahasmendua aztertu zuen euskal hiztunetan eta euskaltzaindiaren mintzola saria jaso zuen lan horrengatik. Gaur egun doktoretza tesia egiten ari da hizkuntza garapenerako nahasmendua duten ikasle euskaldunen ezaugarri linguistikoez eta hizkuntza nahasmenen inguruko zenbait ikastarotan ere hizlari aritzen da. Zurea mikroa, Ainhoa. Txalo bat. Ados. Bueno, nire buru orkesta, eskerrek asko, zuzenean hasiko naiz nire ikerrarlotik. Hizkuntza garapeneko nahasmendua HGN identifikatzen. Eta badak esotako asko, ja bigarren hitzerako, esango zuntela hizkuntza zer? Bueno, hizkuntza... Barkatu. Ez du iten. Agian... Ados. Hizkuntza garapeneko nahasmendua. Aurkezpenean zehar HGN bezala laburta gertuko dana eta irudi honekin lagunduta. Orduan, zer da hizkuntza garapeneko nahasmendua? Hizkuntza garapeneko nahasmendua hizkuntza arazo bat da, hizkuntza barne biltzen den jarduera orotan azaleratu daitekeena. Orduan, hizkuntza garapeneko nahasmendua daukan pertsona batek, arazoak izan ditzazke adibidez, arlo gramatikalean. Eta orduan ikusiko dugu ekoizpenean akats asko egiten dituela. Ulermenare kaltetuta egon daiteke, edo irakurketa idazketa gaitasunak. Eta nahasmendu bere gaina da. Zesan nahi dut honekin, ez da beste nahasmendu edo patologia baten albo ondorioa. Ez da pertsona batek adimen urritasuna dauka eta horren ondorioz hizkuntza garapeneko nahasmendua. Biak batera eman daitezke, pertsona batek izan dezake adimen urritasuna eta hizkuntza garapeneko nahasmendua, baina batak ez du bestea baldintzatzen. Eta oso mezu garrantzitsua da eta azpimarratu beharrekoa, elebitasunak edo eleaniztasunak ez dituela hizkuntza garapeneko nahasmendua izateko probabilitateak edo arriskua areagotzen.
areagotzen. Pertsona batek hizkuntza garapeneko nahasmendua badu, jaiotzetik du. Eta orduan, ezagutzen dituen edo mintzatzen dituen hizkuntza guztetan azaleratuko ditu zailtasunak. Orduan, sarrera honen ostean, oraindik ere gehiago testu inguratzeko jolas bat proposatzen dizuet. Hemen bi irudi bakoitzean 3 ikasle, eta 7 ezberdintasunak aurkitzeko erronka jartzen dizuet. Baina, denboraz pixkat larre gabiltza, ezta? Eta lan arrestu dizuet, hemen emaitza. Orduan, irudi oso antzekoak, baina Euskal Herriko 2 ikasgela direla esan daiteke, ezta? Non ikasgela batean gelako lehen lerroan Helene daukagun eta bigarrenean berriz Maialen deitzen den neska bat. Eta Helene eta Maialen ez dira pertsona berdinak, baina esaldi berdin bat esan dute. Ni esan dut. Eta hemen euskaraz dakigun guztioi argi gorri bat piztu zaigu, ezta? Zeren testuinguru hortan nik espero genuen. Eta irakasleari ere argi gorria piztu zaio. Eta irakaslean lehenengo hipotesia izan da Helene, Maialen edo biek euskararekin daukaten harremana apala dela, euskara gaitasun apalak dituztela, ez daukatelako praktikatzeko aukera asko, edo inguruan dituzten ereduak ez direlako aproposak, baina bigarren hipotesi bat ere sortu zaio irakasleari. Eta hizkuntza nahasmendu baldin badago akatsaren ostean. Ikusi da, hizkuntza garapeneko nahasmendua izaten ondorioz egiten diren akats gramatikal eta hizkuntza gaitasun apala izaten ondorioz egiten direnen artean bateragarritasun bat dagoela, marra berdeek adierazten duten bezala. Orduan, noiz dakigu akatsaren atzean nahasmendu bat dagoen edo gaitasun apalak dauden. Horrek erakusten duena da behar ditugula tresnak eta metodologiak bereizketa hori egin ahal izateko. Eta hor kokatzen da nire aurkezpena. Gaur ekarriko dizutena izango da Litmus Sentence Repetition Basque deitzen den tresna baten bitartez egindako ikerketa pilotu baten aurreneko emaitzak. Orduan, zer da Litmus Sentence Repetition Basque? Nazio artean, testuinguru elebidun eta eleanitzetan, tresna desberdinak erabiltzen dira hizkuntz garapeneko nahasmendua identifikatzeko. Esaldi errepikapena horietako bat, eta oso emaitza positiboak eman ditu. Orduan, Etxeberria, Seizabarrena eta beste hainbatek egin dutena da tresna hau euskarara egokitu. Horrek zer esan nahi du? Euskararen ezaugarriak hartu dituztela kontutan, eta sortu dutela tresna bat 58 esaldirekin. Ez da itzulpen hutsa, beste tresnen itzulpen hutsa, eta hori garrantzitsua da. Orduan, parte hartzaileak pantaila baten ikusten du emakumezko bat. Emakumezko honek 58 esaldi ahoskatuko ditu, eta parte hartzaileak egin behar duena da, esaldia entzun ostean, ahoskatu. Entzundako ahoskatu baldin badu, puntu bat jasotzen du. Zeintzuk dira nire ikerketaren ezaugarriak? Alde batetik dauzkat hizkuntza garapeneko nahasmendua daukate 5 parte hartzaile eta horiek diagnostiko bat daukate, eta beste alde batetik dauzkat hizkuntza garapen tipikoa daukaten 37. Hauek ez daukate inolako txostenik, ez daukate inolako diagnostiko klinikorik. Guztiak dira lehen hezkuntzako adintartean kokatzen diren ikasleak, etxetik euskaldunak, D ereduan matrikulatuak eta euskara gaztelania elebidunak. Zeintzuk dira beraz emaitzak? Emaitzen analizien hasi aurretik nahi dezuek eskumako 2 zutabe hauetan fijatzea. Lehenengo zutabean ikusten dira hizkuntz garapeneko nahasmendua daukate 5 haur horien adinak. Parte hartzaileuen emaitzak alderatu dira beren adinkideekin. Eta zeintzuk izango dira adinkideak? Hizkuntza garapeneko nahasmendua daukan aurra erdi puntuan jarrita, bera baino 6 hilabete lehenago eta beranduago jaiotakoak. Orduan dauzkagu 5 talde. Ze ikusten dugu? 5 alde horietan, adina edozein izan da, hizkuntz garapeneko nahasmendua daukaten aurrak, puntuazio baxuagoak eskuratu dituztela. Orduan, balio digu tresnak hizkuntz garapeneko nahasmendua duten eta ez duten parte hartzaileak bereizteko? Bai, beti ere aztertutakoa adintartean, euskara gaztelania elebidunetan eta gure laginarekin. Eta ikerketa honen helburua ez da izan ikustea ea hizkuntz garapen tipikoa daukaten aurrek zelako euskarazko gaitasunak dituzten, baina egia da, tresna horrek ahalbidetzen duela euskarazko gaitasunak aztertzea. Eta izan ere, euskara eta hizkuntzak ez dira ikasgelako irakasgai hutsak harremantzeko modu bat dira eta gure buruaz ere asko esaten dute. Orduan, etorkizuneko pausoak zeintzuk dira? Lehenik eta behin, azterketa sakondu egin behar da. Laginaren kopurua hasi behar dugu, esploratu behar dugu baita ere elebitasun perfil desberdinak, hau guztiak etxetik euskaldunak dira. Zer gertatzen da etxetik euskaldunak ez diren euskara gaztelania elebidun horiekin?
euskararekiko dominantziak nola eragiten du tresnekin bildutako emaitzak? Zer gertatzen da euskara frantses elebidunekin testatzen denean? Eta gero adintarte bakoitzare sakonago aztertzea komeni zaigu ikusteko non dauden gaitasunak eta garapen tipikoa duten horiek ere adintarte bakoitzean zein egiturarekin dauzkaten zailtasunak eta zein egitura dominatzen dituzten hobeto. Eskerrik asko zuen hartagatik. Bueno, eskerrik asko, Ainhoa. Aurkeztu diguzu zure ikerketa, baina argi geratu zaigu ere zure hizkuntz gaitasuna. Paperi gabe, eta, bueno. Ondo goaz, ez? Bigai, oso ezberdin, gustora. Venga, beste pare bat edo hiru, oraindik faltan. Jarraituko dugu orduan. Hurrengoa, Garbiñe Lozano Real, Lezoarra, jarduera fisiko eta kirolzientzietan graduatua EHUn. Ikerketako masterra egin zuen Jarraian ere, eta bertan ikerketako proiektu hainbatetan aritu zen. EHUn bertan, jarduera fisikoaren eragina aztertuz. Gaur egun Donostiako kampusean, Deustuko Unibertsitatean Donostiako kampusean da irakasle, han ikusten dugu elkar, kafetegian, haizean behin, fisioterapiako departamentuan. Simulazioan ikertzeaz gain, bere ikerketa lerro nagusia doktoretzan egiten ari den gaiarekin lerrokatzen da. Bularreko minbizia duten eta kirurgia egin duten emakumeen erabakitze prozesua Euskal Herrian. Aurrera, Garbiñe. Txalo bat. Bueno, kaixo, txaleon. Nena izan ordenatua izango, ez? Duko nez, baina... Bueno, nire gaia, hemen ikusten dezuten... Baina honek funtzionatzen du, ez? Ez, baina punteroak ez. Bueno, berdin da, hau gabe. Bueno, hemen ikusten dezuten izenburua da Ikergazteko Kongresuan aurkeztu nun lan berdina edo izenburu berdina, egia da, gaur aurkeztuko dizuedana, dala zati oso txiki bat, bularreko minbiziarekin egindako, bularreko minbizia duten emakumeekin indako ikerketa honen zati oso txiki bada, baina horregatik esan dut, naizela ordenatua izango, ze momenturen batean kontekstuarekin sartu baino, nahi nula hasi inzidentzia datuak aurkeztu nahi nizkizuen, baina uste dut interesgarriagoa izan daitekela aurkeztea nola sortu zen proiektu hau edo ideia hau nondikatea zen. Ze uste dut lehen Arantxak aipatu duen gizartearen parte hartzearekin zer ikusia daukala eta, hori zuei helaraztea uste dut ere interesgarria izan daitekela. Hauek datu batzu dira, Euskal Autonomia Erkidegoko minbizien inzidentzia aurkezten dizuet emakumeetan, nahiko nabaria da bularreko minbiziak daukan inzidentzia, eta honekin erakutsi nahi nizuen pixka bat zein da urteetan eukidun bilakaera datu kopuru, kasu kopuruak. 2012ko datua da hemen txikian ikusten dana, eta azken datua 2024koa da, ikusten da nahiko bilakaera potentea izaten ari dela. Ez da oso, esaten ari naizela ez da oso ez ezaguna, baina, zuek jakin dezazuten. Honen arira, eta pixkat azaltzeko nola sortu zen proiektua, Inurriko elkartearekin batera, solasaldi batean, Deustuko Unibertsitatean, kanpoan, azaltzen ziguten pixka bat prozesuan bizitzen zituzten bizipenak. Baina kontestuan sartzeko pixka bat, nahi zuet aurkeztu, ze fasetatik pasatzen da bularreko minbizia eta orokorrean edozein minbizitan pasatzen da prozesuan, ze fase egon daitezken. Kirurgia horretik urdinez jarrita daudenak dira detekzioa eta diagnostikoa, eta horren ostean denbora tarte jakina edo ziurgabea egoten da estadioaren argitzea gertatzen den arte. Hau da, minbizia daukat, baina ze puntutaraino iristen da, nolakoa da, ze forma eta hainbat galdera. Horren ostean, tratamenduaren planifikazioa hasiko litzateke, eta gideak esaten dutenaren arabera eta gizarteratze
prozesu ezberdinetan gizarteratze prozesu ez, gizartearen parte hartze aktiboa eta pazienteen parte hartze horren arira, suposatzen da tratamenduaren planifikazio honetan bakoitzak badokala eskubidea parte hartzeko eta iritzia emateko. Tratamendua adosten danean, tratamendua izan daiteke, hor jarri dizuet kimioterapia, erradioterapia, kirurgia ere. Enaiz hartuko gehiagik kimioterapian eta erradioterapian, ze horietaz aparte beste hainbat tratamendu izaten dira, ni kirurgian zentratu naiz, baina, bueno, azkenengo bi faseak izango lirateke, tratamendu ezberdinak jaso ondoren eman behar diren zainketak, ez gehala horretan sartuko, zaintzarloan oraintxe bertan, eta azkenik kronikotasuna. Ze jakina da, minbizia pasatzen dezunean, gertatzen ematen diran tratamenduengatik, horiek sortzen dituztela, egoera kroniko dexente. Kirurgian zentratuta, nahi dizuet aurkeztu, mastektomiaren edo kirurgia moten inguruan nahi zuet datu hau eman. Mastektomia egiten dutenen artean, 60-70% ez dute berreraikuntzarik egiten. Beste 30% edo 40%ak berreraikitzea egiten du. Eta guk aztertu nahi genuen fenomeno hau. Zer gertatzen da? Zer gertatzen da tratamenduaren planifikazio honetan justo aurre kirurgia eta kirurgia osteko momentu horretan. Nola erabakitzen da mastektomia edo kirurgia mota zein egin. Eta galdera hauek erantzun egin genitun. Lehenengoa, bularreko minbizi diagnostikoa jasotzen duten emakumeek nola erabakitzen dute kirurgia mota. Eta bigarrena, nolakoa da prozesu hori. Hasieratik hasi behar genuen, ze inurrikoekin eta beste emakume askorekin hitz egin da, genekan zerbaiten irudipena, baina paperean jarri nahi genuen. Akademiara ekarri pixka bat, eta hortarako lehenengo gauza zen deskribatzea pixka bat, prozesu guzti hau. Nire doktoretza egiten ari naiz, eta helburu askoz gehiago dazkat, baina hoge dia uste dut, lan honetan aurkeztu nahi dizkizu dena. Lehenengoa da, erabakitze prozesuaren kalitatea aztertzea, bularreko minbizian tratamendu kirurgikoen aurrean. Eta bigarrena, emakumeen autopertzepzioa deskribatzea. Hau da, nola baloratzen duten hartutako erabakia, kirurgia motaren arabera. Orain aurkeztuko dizkizuet oso labur, 3 grafika, kirurgia motaren arabera nola baloratzen duten hori. Hemen daukazute irudi bat galdetegien bitartez egin dugulako datuen bilketa, baina hor transparentatua agertzen da beste metodologia, dala kualitatiboa eta egin dudana izan da elkarrizketak egin. Elkarrizketak egin emakumeekin eta baita profesionalekin. Izan da oso potentea. Zati kuantitatiboa dala galdetegiekin zerikusia daukana. Guztira jaso genitun 125 erantzun, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, eta noiz jaso genitun 2004ko hasieran. Online egin genuen galdetegia eta sare sozialen bitartez hasi ginez zabaltzen, eta egun batean, genezkan 200 piko erantzun, beste tokietakoak ere. Hemen bakarrik aurkeztuko dizuet, hemen jasotako datuak. Emaitzak, egoratu, ez dute zerikusirik elkarrizketekin, da bakarrik galdetegiekin. Galdetegien artean, erabili genuen Aixer galdetegia, eta SDMQ behatzi, beste galetegi bat dela, eta hauek dira emaitzak. Laranjaz dauzkazue, mastektomia egin zuten emakumeak, gorriz dauzkagu mastektomia eta berreraikitzea egin zuten emakumeak, eta grisez daukagu mastektomia egin dutenak, baina oraindik zai daudenak berreraikitzea egiteko. Ikusten dan tendentzia, datuak dia 125 eta horrek ere mugatzen du guk egin dezakegun hausnarketa, baina horrela aurkeztuta ikusi daiteke
berreraikitzaren zai dauden emakumeak, puntu gehiago ematen dutela besteekin alderatzen baitugu. Puntu gehiago zer suposatzen du? Kalitate hobeagoa, bai? Ulertzeko pixka bat. Hauek dira balidatuta dauden bi galdetegi eta hemen lehenengo oztopoa topatu genuen, etzegola ez erderaz eta ez euskeraz. Orduan, guk orain balidatzio prozesuan egea erderara eta azkenengo helburua edo hau bukatzerakoan, tesia bukatzerakoan, helburutako bat da, bukatzen, euskeratzea. Eta beste emaitza, aurkeztu nahi nizuen emaitza zen, neutraltasunari buruz eta erabakiaren kalitateari buruz emandako erantzuna. Neutraltasunari buruz galdetzen genienean, aldiz, mastektomia bakarrik duten emakumeek neutraltasun handiagoa topatzen zuten eta erabakiaren kalitatearen autopertzepzioa ere altuagoa da. Ez ditut ondoriorik ateako hain galdetegi gutxirekin. Beda bakarrik hau aurkeztea eta honekin batera eskerrik asko zuen arretagatik eta listo. Bueno, eskerrik asko Garbine, beste bat paperi gabe, hemen hizkuntza gaitasunean, ni hemen paper hauekin, en fin. Bueno, denbora, baina eske ezintzun perfektu izan, orduan. Bagoaz, akademiatik plazara ekitaldi zientifiko divulgatibo ludiko. Zientifiko divulgatibo ludiko honekin, gero ludiko partea. Urrengo gonbidatua aurkeztuko dut, Olatz Ortega Bidales, Bilboko San Inazio auzokoa da, eta zientzia demokratikoagoa eta inklusiboagoa izateko lanean ari da. EH1 biologia ikasi ostean Suediara joan zen, LGTBIQA+ pertsonen eta ezgaitasun intelektuala duten pertsonen ahalduntzearen inguruan lan egitera. 4 urte daramatza Plentziako itsasestazioko kontuz ez nazazu zapaldu herritar zientzia proiektuan, proiektu inklusiboan lanean, eta etengabeko formakuntzan beti ingurunea erdigunean jartzeko helburuarekin. Olatz, zurea da hitza. Bale, kaixo. Ni Olatz naiz eta Plentziako itsasestazioan egiten dut lan. Eta, nire gaurko helburua zen tradizionalki dugun zientzialari irudi horri buelta bat emate, baina gaur egiten, beste askok egiten ari garen ariketa da. Orduan, erraza egingo zait. Zein da irudi hori? Zientzialariak gaudena, mendiko puntan, laborategi batean bakarrik, hile zuria daukagula, amantal zuria bebai, zuriak garela, gizonak direla, eta orduan, nire ustez, zientzia ez da zientzialarien gauza bat izan behar, baizik eta ez da privilegio bat izan behar, baizik eta gizarte osoarena. Eta horregatik ekarri dizuet hemen esaldia esaten duena zientzia demokratikoa izatea behar dugula, eta horretarako herritarren parte hartzea gakoa dela, ez? Eta nik ekarri dizuet gaur hori lortzeko bidean egiten ari garen proiektu bat, dela herritar zientzia proiektu bat, eta ez da bide bakarra, baina bide bat da. Baina, aurkezpenarekin jarraitu aurretik, ariketa bat egitea eskatuko dizuet, jende asko gaude, hasik ez dakit zelan joango den, baina, itzi albaldin badituzue begiak itzi bai, eta imaginatu hondartza batean zaudetela. Zuen gustuko hondartza izan daiteke hemen, Sopela edo Filipinasen ere izan daiteke, eta pentsatu zer ikusten duzuen hor, zer dago zuen ondoan, zer sentitzen duzue, zer usaintzen duzue, zer entzuten duzue, bale? Ez lokartu, Bale, begiak zabaldu aldituzue orain, eta ez dakit inor animatuko den esatera zer ikusi duen edo zer entzun duen, ez? Bale, nik, bai, esan nahi diguzu?
Zer ikusi duzu zure hondartzan? Algak ikusi ditut eta arrokak. Vale, eskerrik asko. Ariketa hau egin dut 1000 bider eta izan zara pertsona bakarra algak esan dituena. Asko eskertzen dut, baina spoilerra egin didazu. Ez dakit inork, gero joango gara horretara, ez dakit inork imaginatu dituen hondartzan dauden mikroplastikoak, oporretara joaten garenean ez zaigu gustatzen plastikoak topatzea gure hondartzetan. Ez dakit inork pentsatu dute duen edo entzun dituen kaioak bere hondartzan, bai, idoia entzun dituzu. Ez dakit inori karramarroak edo arroketan ibiltzea gustatzen zaion eta joan den horretara, ez dakit Kantabrian egon den uda honetan eta bertan alga ikusi duen. Eta ez dakit inork pentsatu dute duen hondartzan are artean ere bizitza mikroskopikoa dagoela. Hau mikroskopian ikusita areak daukan irudia da, ez? Hau are garauak dira eta hemen daude zuntzak, ez dira oso ondo ikusten, hemen daude mikroalgak. Ez dakit mikroalga hauetan pentsatu duzun edo makroalgetan, eta hemen daude hondartzan dauden bakterioak. Eta orduan horaz izan gure herritar zientzia proiektua, ez? Hasi ginen pentsatzen 2021 garren urtean, Plentziako itsas estazioan, ia zer egin genezaken herritarrak hurbiltzeko gure kostaldera eta hobeto ezagutzeko gure kostaldea, ez? Eta orduan horrela asmatu genuen, kontuz ez nazazu zapaldu proiektu hau. Bai, hori da, hondartzatik ibiltzean ikusten ez ditugun, baina zapaldu genezaken organismo edo elementuetan oinarrituta, ezta? Horregatik izena. Orduan, proiektu honetan, Plentziako itsas estazioak ikerlariak eta herritarrak buruz buru ibiltzen gara urte osoan zehar, are laginak hartzen eta bai? Baina herritarrak izaten dira prozesu osoaren protagonistak, formakuntzak egiten ditugu, herritarrak beraiek joaten dira nahi duten hondartzara, hartzen dituzte laginak, uste dut, badukadala hemen argazki, bai, joaten dira hondartzara, laginak hartzen dituzte, lagin are eta arean eta uretan dauden organismoak identifikatzen dituzte, mikroskopiak erabiliz eta bar, eta gainera garrantzitsuena dena ere, erakusketa batean lortzen dituzten emaitzak aurkezten dituzte gizarteari, ezta? Orduan ikusten duzuen moduan, guztiak dira ikerketa prozesuaren protagonistak eta zientzialariak izaten dira urte osoan zehar. Eta, ere, buelta bat gehiago nahi izan genion proiektuari, eta ez genion bakarrik proiektu hau egiteko aukera zabaldu bigarren hezkuntzako ikaslei, ez? Ze ohikoenak izaten dira divulgazio ariketa hauetan. Orduan ere, elkartekin jarri ginen harremanetan, ez dakit zuekin jarri barko naizen, lantegi batuak eta zurekin, baina, autismoa daukaten pertsonek hartu dute parte, adibidez, eguneko zentroetan dauden pertsonak, 3. adineko pertsonak, emakume migratuak, eta batez ere egoera zaurgarrienetan dauden pertsonei zabaldu nahi diegu espazioa. Baina ez bakarrik parte hartzea, baizik eta bereiek benetan aktiboak izatea honetan eta kolaborazio bat izan da. Adibidez, sortzen ditugun materialak, hau egin genuen ikusmen murriztasuna daukaten pertsonekin eta hauek dira krustazioak, kopepodak deitzen dira, ez dakit norbaitek dakien krustazio txiki hauen izena, eta hau egin genuen beraiek ere ikusi ahal izateko edo sentitu ahal izateko, ez, hondarretan dauden organismoak. Hemen ditut beste batzuk gero ikusi nahi badituzue. Eta, zer lortu dugu proiektu hauek honekin? Ez dakit norbaitek dakien zer den hau. Hau area da, hemen erregla bat dago, eta hau kolore berdea dukan zer da. Baldin badakizu altzatu alduzue eskua? Bale, ematen du inork ez dakiela zer den hau. Eta hau, igual hemen hobeto ikusten da. Hortik bai? Ez? Bale. Hauek Roscoff zizareak dira, eta hemen ikus dezakegu Plentziako itsas estazio oso leku honean kokatua. Hemen are berdea daukatena, are berdea, eta hemen mikroskopian ikusita horrelako itxura daukaten zizareak dira. Berdeak dira sinbiosian bizi direlako algekin, eta oso garrantzitsuak dira gure hondartzetarako, bai? Baina, ez daukadan ez denbora asko, esan nahi dizuet hau izan dela
lortu dugune adibide bat, proiektua egin aurretik ez genekilako Euskal Herriko kostaldean horrelako organismoak zeudela. Genekien Frantzian, Roskofen bat zeudela, baina ez genekien hemen ere zeudela. Eta, bueno, proiektu hau da, Arantzak esan du, interesa, motivazioa askotan ere egin behar dela, zientzian garrantzitsua dela, ez? Aurre egiteko, baina dirua behar da proiektuak egiteko. Orduan, proiektua urtero finantzatzen den proiektu bat da, eta nik hemen aipatu nahi nuena zen, askotan aipatzen ditugula emaitzak, ez? Sortzen ditugun emaitzak, baina zientzian ere prozesuak oso garrantzitsuak direla, eta adibidez, gu urtero gabiltza ez jakintasunean, ia urrengo urteko proiektu aterako den, ia nik lana galduko dudan edo ez, eta, bueno, 3 urte daramatzat hemen, laugarrena hasi dugu, baina orain erabaki dut duela hilabete bat doktoretza egitea honen inguruan ikusteko ea ze inpaktu edukiko duen. Orduan, hemendik 3 urtera, igual hemen egongo naiz, kontatzen zuei, gaztea baldin banaiz oraindik, ze inpaktu ikade duen proiektu honek. Eta bukatzeko 3 esaldirekin itziko dizuet, lehenengoa da, gizarte ikerketan aktiba izatea bultzatu behar dugula, zientzia demokratikoagoa izateko. Bigarren esaldia da, nire ustez, zientziak inklusiboa izan beharko lukela definizioz, eta azken esaldia da, gogoratzeko are artean bizitza dagoela, bai? Eta bizitza hori mikroskopikoa ere izan daitekela. Bueno, eskerrik asko latz. Eginda eman diguzu ja laburpena. Argi geratzen zaigu, bueno, akademia gizartera gerturatzea, ikerketa gizartera gerturatzea behar dela zientzia demokratikoa izan dadin, baina ez bakarrik, parte hartze aktiboa ere behar dela, energikoa albaldin bada ere inkluso, eta uste dut gizarte akademiari dela ja eskatzen hemen ikergazte madurikerren tarteko termino bat falta zaigu. Falta zaigu, orduan, hasi, pentsatzen. Azken ikertzailea falta zaigu. Xabier Polledo Arrizabalaga, lemoaztarra, arkitektoa eta proiektu kudeatzailea da. Ondarean, lurralde antolamenduan eta hirigintzan du masterra, eta bere lan ibilbidea ere hirigintzan, kulturan eta zerbitzuen diseinuan egin du, bai Euskal Herrian eta bai nazioartean ere, bai Espainian, Portugalen eta Maltan. Maltako Kultura Ministerioan hain zuzen, ikerketa saileko teknikari gisa lanean aritu den bitartean edo sortu zitzaion Europako kultur hiriburuekiko duen interesa, eta orain hiriburuen hiri inpaktuei buruzko tesia amaitzen ari da. Ez? EH1, aurrera Xabier. Nire ikerketan kulturari eta hiriei buruz hitz egiten dut, baina baita ere bai gatazkari buruz. Ez dakit ezagutzen baldin baduzue zer dan Europako kultur hiriburuen programa, ze ez da oso ezaguna. Baina jakingo dugu Europar Batasunak dituela 4 hiriburu finko, eta bakar bat bera ere ez da hiriburu kulturala. Azkenean hori urtero aldatu egiten da. Eta aldatu egiten da lehiaketa batean, eta orduan, alde batetik da programa kultural bat, baina ere bai nolabait hiri batean implementatzen da espazialki. Hau da, batasunak sustatzen du erreminta ekonomiko modura kultura erabiltzen duena suspertzeko ekonomia, baina baita ere bai hirigintza tresna desiragarri modura. Hau da, programak ustiatzen du kulturak ekonomikoki izan alduen balioa eta espaziora trasladatzen du. Orduan, historian zehar izendatu ditugu batasunean 70 hiriburu baino gehiago, baina nire ikerketan finkatu naz 2007 eta 2019 urteko urtean, azken finean saturazio bitartez bilatzeko nolabait kontekstualki eta geografikoki aniztasun nahikoa. Eta orduan, hiri guzti hauen, guztira 27, beraien inpaktu espazialak ikertu ditut, eta honen motivazioa da, azken finean, hiri mailako azterketa integratu bat bilatzea. Zergaitik? Gauza da, hiriburutzen buruz, ebaluazio kritikoak eta arrakala akademikoa aztertuz,
gauza nahiko interesgarriak azaleratzen dira, adibidez gentrifikazioa, turistifikazioa, irabazi asmoko hirigintza, gero ere bai ikuspegi oso teknokratikoak, oso ekonomizistak, oso kuantitatiboak, eta gero ere bai dokumentazio ofiziala ez da oso argia. Orduan, honen aurrean nik daukadan ikuspuntua da iraulketa metodologiko bat egitea, orduan euskarri kualitatibo batetik heltzea, ere bai euskarri juridikoa, aztertu izan dut programak izan duen lehenengo marko juridikoa, eta gero analisi iteratibo baten bitartez 100 dokumentu baino gehiagoko azterketa bat egin dut, gardentasun portal desberdinetan dauden 100 dokumentu aztertuz. Eta orduan, diskurso ofizial guzti hauek triangelatu ditut literatura akademiko kritikoarekin eta bideen analisi batekin. Eta orduan, kategorizazio hau ez da, nahiko transbertsala da, ez da absolutua, baina bai egia da, agian kategoria transbertsalena da, hiriburuak zeintzuk 2008ko krisi finantzieroek jo eta beraien praktika espazialak aldatu behar izan zutenak, zeinen kasuan kasu, implementazio espazial berriak guztiz gelditu edo partzialki gelditu behar izan zituzten. Gero dago kategoria bat non Europako desindustrializazioaren aurkako tresna modura erabiltzen dutena hiriburutza, espazio postindustrialak kulturara bideratuz. Gero ere bai dago beste kategoria bat nahiko interesgarria, ustiatzen dutela ondare arkitektonikoa eta kulturala, eta ustiamendu hau dator bai ikuspuntu kontserbazionista batetatik, baina baita ere bai ikuspuntu merkantilista batetatik. Eta gero bai daude beste hiriburu batzuk zeintzuk txertatzen diren hiri plangintza estrategiko baten barruan. Hau da, aprobetxatzen dutela hiriburutza hau hiri estrategia espezifiko bat garatzeko zeina normalean dagoena oso lotuta hiri eta kultura azpiegitura handien eraikuntza egitera. Hori, 3 kategoria hauek noski nahiko interesgarriak dira normalean tokiko administrazioentzako. Gero ere bai esatea daudela hiriburu urri batzuk zeintzuk bilatzen dutena aurkakoa. Hau da, espazialitate berriak ez bilatzea eta orduan esfortzu guztiak bideratzen dituzte programazio kultural oso espezializatu bat egitera. Eta gero azkenik, agertzen da kategoria bat nahiko interesgarria dena ere bai, batez be arlo sozialean gertatzen dena, oso kontranarratiboa dena, ere bai pizka bat sistemaren arrakalak eta potere desberdintasunak agerian uzten dituena eta ere bai gizarte mailan sortzen dituela ere bai kritikarako abaguneak, adibidez Turkuren alde zaharraren privatizazioa edo Vilniuseko Guggenheim Museoaren korrupzio kasua, Estoniako arkitektura ikoniko brutalista baten eraizpena merkataritza zentro bat egiteko, Baretako turistifikazioa, edo ere bai Liverpool UNESCOren ondare listatik kanporatua izatea, bere kostaldea eta ibaialdea gehiegi berrurbanizatu izanagatik, beste kasuen artean. Orduan, nik esango nuke, horrela hitz potolak erabili gabe, baina bai, esango nuke hainbat patologia dituela programa bere baitak, batez ere azken finean legaiaketa baten heinean beti izango ditu bere barneko hainbat tentsio eta kontraesan, ez? Eta nik esango nuke ere bai hein batean dela batasunak berak ere bai balioestatzen duen kontraesan bat, azken finean berak sustatu eta naturalizatu egiten du gertatzen dena eta zer ez den aztertzen. Hau da, azken finean metodologia batasunak aplikatzen duen metodologia ebaluatiboa da pizka bat itxukeria sustatzea. Eta ere bai, tamales, ere bai, batasunarentzako tamales, esatea
benetan katalizatzaileak diren aldaketak ez direla ez da dimentsio espazialean gertatzen, ez da dimentsio kulturalen pasatzen, baizik eta dimentsio sozialean gertatzen direla, zeinak ez dira kontrolagarriak, ezustekoak dira ere bai, eta normalean nahiko sakonekoak izaten dira. Eta orduan, bukatzeko, nik esango nuke hirigintza tresna modura ulertu beharko litzatekeela eta ez politika kulturaleko tresna modura. Eta hortaz, ez dala tresna neutro bat, hirigintza neutroa ez den bezala. Ere bai nik esango nuke, kulturaren bidezko hiri berroreratzea kontzeptua horren modan dagoena nik uste dela eufemismo bat, gentrifikazio hitza edota irabaziasmoko hirigintza hitzak ez erabiltzeko. Eta azken finean programak bere baitan resistentzia herrikoiak sustatuko ditu nahi ala ez. Azken finean programa ezin daiteke horren deskonektatuta egon gizartetik. Zentzuzkoagoa izan behar du, sentikorragoa izan behar du, eta batez be, ebaluazio mekanismo hobeak eta parte hartzaileagoak planteatu behar dira, zentzuk gaur egunean ez daude abian, behintzat batasunaren ikuspuntutik. Eta amaitzeko esatea aldeela ulertu oportunitate baten modura, baina azken finean oportunitate hau ezingo da aprobetxagarria benetan izango, hemen patologia eta kontraesan hauek benetan ez baldin badira aurrez aurre soluzionatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Xabier. Denok dakigu nola jartzen geran lehiaketa bat dagoenean, ez? Lehiaketa batek berez sortzen ditu tentsioak, kontraesanak, erresistentziak, baina gaur ez dugu olakorik izan hemen. Lehiakortasunik ere ez. Eskerrik asko bostei, seirei, zuen ekarpenengatik, ia esan erabateko gozagarria da zuek horren beste interesarekin eta sakontasunez ikertutako gaiei buruz hitz egiten entzutea. Osak, egoazen azkeneko txalo bat egitea. Eta besteak, ze moduz? Dena buruan gordeta, informazio guztia, prest, disponible, ez, igual ja, pixkat aztuta dena, lasai. Ze hortan laguntzeko, kronika egiteko baditugu bi gonbidatu berezi, gaurkoan, mesadez datozte, Oiana Arana Kardenal eta Jokin Bergara Eguren, txalo bero bat bera gintzateko. Arratsaldeon gerrilariak, horren bero horren alai, akademia horrela balitz, gerturatuko zan nor nahi. Gerrilla baten lerro artera, gatozen ez gu hain lasai, guk ez dakargu ikerketarik, baina mian balak bai. Guk ez dakargu ikerketarik, baina mian balak bai. Gure kultura hiriburutik gaur Bilboraino iritsi,
Ta zenbat ahots entzun ditugun, eta zenbat kontu bitxi. Interesautan egon naiz baina, nere iritziak iritzi. Frikitasuna goraipatzea, tokatzen zaigu lehenbizi. Frikitasuna goraipatzea, tokatzen zaigu lehenbizi. Gai serioak bezain frikiak, ta guri ahotsak dardar, igartzen da bai bisitaudela, dialnet eta eskolar. Teknikoki be arazo batzuk izan dira saioan zehar, baina zuek lasai zegu biok ez, dugu proiektora behar. Baina zuek lasai zegu biok ez, dugu proiektora behar. Ez gara egongo botoiarekin, borroka eta marmarka. Dena entzun ta ondorioztatzen, badaukagu nahiko marka. Baina ezarritu gure kantuai, zeo zer bazaio falta. Berez bertsoa oso zientzia, demokratikoa data. Berez bertsoa oso zientzia, demokratikoa data. Ta maduriker bat horregonda, saioa hasi orduko, bereitz jario ta ahots eder, guztiok gara lekuko. Naizta ikertzaile karrerari ark, inoiz ez dion eginuko, seguru nago irratian be, elitzakela galduko. Seguru nago irratian be, elitzakela galduko. Irratigintza aipatu denez, dago nahikoa trantzeko, ta euskara ta generoakin bada hutsaren antzeko. Baina kontu bat dut Arantzari, buruz nik komentatzeko. Kuaderno txiki hori nahi dut nik, errimak apuntatzeko. Kuaderno txiki hori nahi dut nik, errimak apuntatzeko. Hori erabilita finalera, zindoazke txapelketan, baina gauz gehiago ere egon dira, Arantzan aurkezpenetan. Dekoloniala genero euskera, dana esanez benetan,
orden gehiegi ikusi dut nik, bere desorden horretan. Orden gehiegi ikusi dut nik, bere desorden horretan. Ondo aipatu du akademiak duen erantzunkizuna, eta kaosak bere derrean izan dezaken zentzuna. Alere jokin kezkatu xamar, naukazu hemen laguna. Mikro hauekin neurtuko aldute gure hizkuntz gaitasuna. Mikro hauekin neurtuko aldute gure hizkuntz gaitasuna. Ze ikerketa komplikatua, jaso gure lauzengua, Euskaltzaindia punta badugu, hemen dugu sostengua. Baina horrego naiz despistatuta, arreta ezin mantendua, hainbeste datuta kolorekin, sortu zait nahasmendua. Hainbeste datuta kolorekin, sortu zait nahasmendua. Ulertzen dugu zuen zenbaki eta datuen margoa, baina eskerrak bota duzula, bota nahi nuen dardoa. Zenbakiena beti egin zait, arrotza ta arraroa. Nere jarduna beti izan da kualitatiboagoa. Nere jarduna beti izan da kualitatiboagoa. Baina meskeri kualitatibo batean gara aritu, alga arroka eta kalatxori kontutan bera aditu. Ja egin ditu olako saio, ia 2000 ta piku, ta ze ikusiko te du berak, begiak isten baditu. Ta ze ikusiko te du berak, begiak isten baditu. Ba hondartzatik paseatzen du, tareko bizitza gurtu, ta lagunekin horregoten da, mikroskopio ta tutu. Baina alere ezingo dugu, guztia horrela urtu. Hain ikerketa poetikorik ez dut inoiz ezagutu. Hain ikerketa poetikorik ez dut inoiz ezagutu. Ikusi dugu itxasoa eta
ego haizea epela, ta ikerketa irakurtzeko, daukat nik gogo itzela. Gauza bat argi atera baitut, nik hortik handena dela. Roskov txitxare arraroiek oso jatorrak direla. Roskov txitxare arraroiek oso jatorrak direla. Zizaretan ez baina aditu, gara gauza jatorretan, beraz arrazoi eman beharko dizut diozun horretan. Baina gaur argi gelditu bazait, zeo zer hau da benetan. Kontratazio publiko asko behar dela ikerketan. Kontratazio publiko asko behar dela ikerketan. Bai berak gaia zabaldu duta, bide hortatik tira, zuzen bidea herriarentzat, ulergarri balitz zikira. Adiego naiz han bazterretik, aurkezpenari begira, asko zobeto kontratatuak, gazte euskaldunak badira. Asko zobeto kontratatuak, gazte euskaldunak badira. Aurkeztu dugu gure apunten maketa, baina urduri jartzen hasten naiz tarteka. Jende listoa dago hemen, begira zer gerta, zer esan dugun zer ez. Ondo dakit eta zer esan dugun zer ez, ondo dakit eta. Hauek akademian sakon dira jardun, elkarri begiratuz, guztiak ezagun, baina oin boterea guk daukagu lagun, hemengo egoera ikertu dezagun, hemengo egoera ikertu dezagun. Dena iruditzen zait Lambrozko belaino, baina behin iritsita gaudenez onaino, ondorio bikain bat bota beharko daño, madurik ergeiago ikergazte baino, madurik ergeiago ikergazte baino.
Hemen ikertzaileak berezita gaika, Maduriker asmatu, ote zuten naita. Ni erdibide hori banabil jarraika, gazte txartelaia da, kadukatu zaita, gazte txartelaia da, kadukatu zaita. Baina izan gaitezen horrekin jatorgu, zezartzeko bada 11 modu. Alare onar dezagun garai eta ordu, tarteko rizeizen jarriko diogu, tarteko rizeizen jarriko diogu. Aizuk jarri didazu, egoera grabea, igual izan nahi nuen, pixkat suabea. Baina jada nagoenez ni lotxak gabea, langile esplotatu da izen klabea, langile esplotatu da izen klabea. Ondo etzaizu geratu, ez batere karka, hori behar du izenak, zerbait guztiz zarta. Baina ez zaitezela albotik marmarka, zuk deitu diozu zure buruari zarta, zuk deitu diozu zure buruari zarta. Bueno, isilditzagun, hemen gure penak, eta behingoz baztertu, dauzkagun problemak. Jaiki eta ospatu, dezagun gaur denak, kainartean baitaude, gairikan onenak, kainartean baitaude, gairikan onenak. Sarri unian udara ere, bilakatzen denez negu. Animo zuen soldata kutre, aserre eta ernegu. Guk oso pozik jasoko dugu, zuen datuzko endredu. Noizbait frustratzen hasi ezkero, lasai hementxe gaudegu.
eta dakigun gutxitik pozik, kantatuko zaituztegu. Akademian ibiltzen gara, tristura eta pozetan, eta batzutan itotzen gara, instituzioan lotxetan, baina hementxe badago zerbait, gure barrenetan, etortzearen eskerrik asko, ta euri benetan, etxe bero bat jartzeagatik, horren jauregi hotzetan. Bueno, eskerrik asko, bikote. Hain ondo biltzeagatik gaur hemen esandakoak. Ez daukat nik gaitzekorik ezer osatuko duenik zuek jarritakoa eta gutxiago herrimekin. Orduan, isilduko naiz, denboraz ere nahiko txukun ibili gea. Desiatzen egongo zeateia parte ludikora pasatzeko. Orduan, bueno, derrigorrezko eskertzaren ondoren, lehenik eta behin Bizkaiko Foru Aldundiari emandako babesagatik, eskerrak baita ere Kalderapeko lagunei tokia usteaz gain oraingo mokadutxoa prestatzeagatik. Eskerrik asko ikertzaile gazte eta ez hain gaztei, zuen eskuzabaltasun eta ekarpenengatik. Eta eskerrik asko trozareten guztioi, ere bai, zuen arreta eta interesagatik. Eta bueno, jarraitu dezagun zientzia euskera zabaltzen, euskerazko zientzia zabaltzen, akademiatik kaina artera. Eta hurrengo urtera arte.